Bermeoko burujabetasun zelaiko tirolina jadanik martxan dago eta hortaz 50 metroko tirolina honetan umeek eta gazteek ere jolasteko eta ondo pasatzeko aukera izango dute. Gainera, bikoitza da, hau da, bi pertsonek aldi berean erabili ahal izango dute. Irune Ormaetxeak Bermeoko kirol zinegotziak gogoratu duenez, tirolina herritarrek Bermeoko udalari egindako eskaera bat izan da. Era berean, kirol zinegotziak azpimarratu duenez, burujabetasun zelaia aisialdirako espazio aktiboa bihurtu nahi izan dute. Eta horretarako, tirolina eta korrika egiteko 500 metroko zirkuitu bat jarri ditu Bermeoko udalak. Bizitza aktiboa sustatzen duten bi proiektu horiek Bermeoko udalak eta Enagasek finantzatu dituzte. Hori dela eta, enpresa horri eskerrak eman dizkio Ormaetxeak. Bere esanetan, burujabetasun zelaian, tirolina eta zirkuitua jarrita aisialdirako gune natural atsegina eta erakargarria du herriak. Gainera, tirolina zein zirkuitua elementu oso positiboak direla uste du kirol zinegotziak bizitza aktiboa ahalbideratzen dutelako, eta horrek aldi berean bizitza osasuntsua sustatzen laguntzen duelako.